emakume pilotarien bilgune bihurtu zen igandean Betialai pilotalekua, jokoan den Laboral Kutxa Emakume Master Cup txapelketari esker. Eskuzbinakako lehen mailako kanporaketak jokatu ostean, Ordizian abiatu da elite mailakoen lehiaketa. Multzotan banatuta, 9 bikote aritu ziren Goierriko jardunaldian. Frontoira gerturatu ziren zaleek 18 pilotarien trebezia bertatik bertara ikusteko aukera izan zuten. Baina orotara, elite zein lehen mailan 76 partaide daude. Euskal Herriko herrialde ezberdinetako pilotariez gain, Katalunia, Asturias, Aragoi, Valentzia, Kuba eta Mexikotik etorritako kirolariak ere bildu ditu txapelketak. Ekimenak emakumen eskupilotarien munduari haize ufada indartsua emateko balio lezake. Izan ere, kirola on maite duten guztiek izena emateko aukera izan dute. Horregatik parte hartzeko etzen beharrezkoa federatua izatea. Gauzak honela, txapelketa emakume pilotarien arnasun izateko asmoz igaro dago Goierritik. Hain zuzen, goizeko 10 pasata hasi zen Ordiziako jardunaldia. Irudietan duzuen final 8renetako lehen itzorduan, Nagore Arozena, Maider Mendizabal eta Ane Maiza Leire Gabirondo bikoteak aritu ziren aurrez aurre. Arozena Mendizabal gipuzkoarrak jaun eta jabe izan ziren 18 eta 3 irabaziz. Bikote gorriak jarraian beste partidu bat jokatu zuen, Irati Otaegi Alaitz Badiola bikotearen aurka. Eta lehen neurketan egin bezala hemen ere aixen nagusitu ziren. Hortaz, Amultzoan Arozena Mendizabal bikotea sailkatu zen, Maiza Gabirondorekin batera. Etorren naiz pixkat urte asko ziren ibilien naizela pelotan da, aber zemuz, entrenature asko ez duen da, bueno, hain goz behintzaneko ondo atea zaio eta pozik. Aber labriten jokatzek beste lusio berezi bat ditzeu eta aber zemuz. Frontoiena palande ibilita gaude, eta nola labriten tokatu zaigu. Ordu nor, bueno, nahi gainet personalki ez ditzea aiten, egia da jendea bada hola, Jo, behoti barren jolaztu behar dut, bueno, baina beste frontoi bada, iguala. Nire herrikoa bezala, pixkat elegantexegoa, baina. Eta bai, egia esan, nahi guztia ez daitena da formatu azkenen. Ez, bueno, eskuz jokatu alizatea, gaina jende pila bat animatua, mailak daude, hemen elite mailan, jende asko dago, kesto maila daukana, ikusiko zue, gu baino pixkat azkartxe jokatzeuenak, bai, dela, velozidade bat gehion. Eta formatu oso hona da, ze ustez formatu honek ez digula impeditzen edo trabaik jartzen, pala nahitzeko, edo beste batek beste zerbait iten bau, beste zerbaiteko eta hemen haitzeko, ez? Ni pala pasan itzen eskuzetzi olako inor, eta palan, azkenen nire pilotari karrera horrin dut, ez? Osea, ni pelotaria naiz, osea, naiz palista, ni naiz pelotaria, nahi guztatzen zait eskuz jolaztea, hau, ba, iniziatiba politia irutzen zait. Ni urte osoa palan ibiltzen egon naiz, baina jardunaldi batzuk iteagatik eskuz, ondo. Favorito ezkeagu, badaude, patri bat, ja, denbo asko da makina honetan, da asko jokatzeuna. Gero Maite eta Olatz Ruiz dela Arramendi, izeba hio bat, oike asko jokatzeu eta hor jan lan ahondi izango txok. Elburu azin da? Aldan urrutin aliatzea, hoi beti, baina, ja, baki hemen dia horrega gauzek zailego eguko txok da. B multzoari dagokionez, Olatz Arrizabalaga Leire Etxaniz bizkaitarrena izan zen bikoterik indartsuena. Eta Euro multzoko bi partiduak irabazi ostean, final laurdenetarako txartela eskuratu zuten, Eulateko Maite eta Olatz Ruiz de Larramendi bikotearekin batera. Goizeko jardunaldia B multzoko partiduekin bukatu zen. Eguerdiko atxedenaldiaren ostean, txapelketak arratsaldean jarraitu egin zuen. Elitezko partaideen artean goierritar bakarra dago, Maili Mendizabal,
Zaldibiarrari dagokionez, honi arratsaldean heldu zitzaion jokatzeko txanda. Mendizabalek Alegiko Ainhoa Garmendiarekin bikote eginda, final laurdenetarako sailkapena erdietsi zuen, lehen partiduan lorturiko garaipenari esker. Bigarren norgehiagoka polita bezain lehiatua sortatu zen, baina azkenean goierritarrak amore eman behar izan zuen 17-18 galdu baitzuten. Ba, partidu guzti hortxe junge aurretik, atzetik, empate, doain azkeneko momentu jak bentaja pixket hartu duen. Gero pelota batzuk galdu ditu eta bueno, gure arrimagoa pixka eta bixi, azken 17 eta ba, 150-ko aukera bakoitzen zako ez. Eta azken ba, inoak etxapazkia aldein dio pelotak eta bueno, baina, bueno, guztua, partidua dira gaztia eta bigarren gombita tante hona dakau eta ba, ber, txalkatzen gandurrengo fasea. Hoi da, bai, aurrena ba, pixkat bioken nerviosa garen, pixkat bioken nerviosa garen, eta bueno, ba, partidua aurraz dugu nahinen pixkat guztua ego eta hola, eta bueno, azkenen nire gaztien dugu aurrenko partidua eta bueno, bigarren gombene ezan da, baina guztua. Eta inoetan ibiok palan ibiltzen ga. Eskuz urtek die, hola, txapelketaiko jokaz deula, iaz funguinen Bartzelona handaskat alde bat emendik, anoetako suberri taldetik, eta Bartzelona txapelketa politia izan zen. Eta handik etorri da, ba, holako txapelketa hau ez. Oso politia, frontoiko giroa, gure harteko giroa eta dena. Urtek die, neskat emakumea eta pelota ipatu ez diela ez komunikabietan, da ez, oso ibiltzen gala bai, baina hola ez dara ofizialik gabe, eta ahi esan postasuna hundia olako bume eukidon txapelketa bat antolatzea ez. Eta behar hori hartzen horrek agontatzen duen beste txikaten. Bon, eskuz txikitatik hasi nintzen, ba, iso, 6-7 urtekin nola. Eta ba, 12 urte arte Zaldibiko eskola dukago arte, ba, nibili nintzen eskuz. Neskakein, mutiekin, eta bueno, mutiekin algen duen indarrez, eta baina hortik aurrera ia, ba, boixe, mutiek eta indarra hartzen du, eta gu, ba, boixe, angetu ginen. Eta gero, ba, ezagutu nire neska batzu baita hola nire zela, eskutik zetozenak, eta palan hasi hartzera eta ordena tauna junitzen. Eta taunen eskatalde bat juntau ginen, eta hola, eta gaur arte. Pena izan da, azkenen nik uste ona eta txarra guk indeula, eta bueno, pena azkeneko tantoi ba, hola bukatzea bintzat, ez? Baina, bueno, 16 eta 12 uste jungela atzetik, remontatu deu, eta pena, baina bueno, galtzen ikasi behar da, eta eta eskerrak aurreko parte dira hasi den da. Amaia oso ona, orokorrian elite mailan bagenekien pelotarien maila oso ona zela, baina gaur gainera hala erakutsi dute eta egia san bueno, bikote batzuk ez dira zailkatu final laurdenetarako kanporaketarako, baina bueno, triangular horretan beste bikote batzuk maila hobeagoa erakutsi dutelako, baina berez maila ona, oso ona ikusi dugu. Ordiziako jaialdiaren ondotik Zumarragako frontoian bukatuko dira aste bukaera hontan final zortzirenetako kanporaketak. Dagoeneko, 6 bikotek lortu dute final laurdenetako sailkapena. Sailkatze fase hau Iruñako Labrit frontoian jokatuko da otsaiaren 17an, eta bertan, Nagore Arozena Maider Mendizabal, Ane Maiza Leire Gabirondo, Olatz Arrizabalaga Leire Etxaniz, Maite Ruiz Olatz Ruiz, Jera Agirre Leire Garai eta Ainhoa Garmendia Maili Mendizabal bikoteak izango dira. Betialai pilotalekuan tanto itzel askoren lekuko izan ginen. Eta dibide gisa, hause, Maili Mendizabal goierretarraren bigarren partiduko azken jokaldia. Esan bezala, emakume Master Cup lehiaketak aurrera darrai. Hori bai, txapelketa alaitzeko propio sortu duten abesti hau bidai lagun duela. Baina estadio